Lonce legea Espainiar estatuan frankismoaz geroztik egondako 11. hezkuntza erreforma da. Horrek esan nahi du Espainiar alderdi nagusiek boterera iritsi ahala euren ideologiaren arabera moldatu dutela hezkuntza. Ikasle, guraso, irakasle eta bestelako eragileen iritzia kontuan hartu gabe. Lonzek era horretan, hezkuntza komunitateari parte hartzeko aukerak murrizten dizkio eta eskola kontseiluak aholku organo soilak bilakatzen ditu, herrietako behar eta errealitateaz urrunduz. Horregatik esan dezakegu, lege erabat antidemokratikoa dela. Era berean, Lonzek ikasleria sexuaren arabera bereizten duen hezkuntzari bide emango dio. Bereizkeriaz jokatzen duten ikastetxeak diru publikoz finantzatuz. Lege honen gainera, partaidetza eta kohesio sozialean oinarritutako eskola inklusiboa bultzatu beharrean, bereizkeria eta klasismoa ahalbidetzen ditu bere ebaluazio ereduari esker. Era berean, eskola porrotari pedagogikoki erantzun beharrean, ikasle adimentsuak eta inozoak bereizten ditu. Ikasleak hezi beharrean, soilik titulua ateratzera bideratuz. Beraz, berdintasuna bermatu ordez, lege hau baztertzailea da. Lonzerekin irakaslegoak autonomia galduko du, eta zuzendaritzaren eskuduntzak ordea handitu egingo dira. Gainera, hezkuntza fase bakoitzaren amaieran, ikasleek Madrildik zehaztutako azterketa nazionala izendatutakoa egin beharko dute, non hezkuntza zentroak eta bere irakasleek ez duten eskuduntzarik izanen. Irakasleak eta edukiak Madrilen menpekoak izango dira. Legea beraz, autoritarioa da. Gainera, kontuan hartuz hezkuntza fase batetik bestera pasatzeko azterketa horiek gainditzea derrigorrezkoa izango dela, eta emaitza publikoak izango direla, esan dezakegu Lonzek kompetitibitatea eta presio soziala bultzatzen duela. Nuestro interés es españolizar a los alumnos catalanes. Bert Espainiako hezkuntza ministroak esandakoa da, eta argi erakusten du legearen izaera uniformizatzaile eta doktrinatzailea. Hezkuntza erreforma honen ondorioz, ikasleek heziketa zibiko eta konstituzionala ikasi beharko dute, Espainiar konstituzioaren edukiak irentsiz. Euskara bestalde, 3. mailako hizkuntza izatera pasako da, ingelesa eta gazteleraren atzetik. Eta erlijioa, hautazkoa izan da ere, irakasgai ebaluagarria izango da. Argi eta garbi, PPek bere ideologiaren arabera egindako legea izango da. Lonzek azkenik, hezkuntza eskubide izateari utzi eta produktu bilakatzen du. Eskola, enpresen zerbitzutara jarriko du, besteak beste, emaitzen araberako ibilbideak planteatuz. Gainera, iniziazioan ala aktibidea emprendedora y empresarial bezalako irakasgaiak sartuko ditu DBH-ko kurrikulumean. Baina egoera beltzonen aurrean, Euskal Herrian badugu alternatibari. Aspaldi hasi zen herri hau bere hezkuntza sistema propioa eraikitzen. Orain, borrokaren poderio sortutako proiektuak esku artean hartu eta ikastetxeetan egunerokotasunean martxan jarri besterik ez dugu behar. Herria eta herritar ororen esku dago hori. Guztion parte hartzea beharrezkoa baita hezkuntza herriaren naiz herritarren erdigunean kokatzeko. Ikasgeletatik hasi eta kaletaraino. Indarrak bildu helduko gara biharko egunez hezkuntza propioa eraikitzera.